Bueno, nik erabaki dut aho bizi izatea, arrazoi ezberdinengatik. Hasieran entzun nuenean aho bizi edo belarri prest pentsatu nuen ba ez dakit, ez? Normalean emakumeoi beti entzutearen papera egotzi zaigu eta orduan esan nuen, bueno, nik hitz egiteko gogoa ditut eta aho bizi izango naiz. Eta gainera, uste dute nolabait ekarpen handiagoa edo, behintzat gainera Gasteizen, ez? Badela hiri nahiko erdalduna, uste dut 11 egun horiez aho bizi izatea, badela aurrera pausu txiki bat, behintzat.